Da gero deuston egon gitzizan, da hanbe, zireni jota biene haineketan. Da egon gitzizan, galleta artiatzen fabrikin ondue, deusto. Da, kamiotik etorri bieren goitzi sartzen gitzizan fabrikara, makinartetik pasau, da bestuare joet eukizen lekuen, ailunesan dantze sartzen gitzizan. Bilurraz. Baina leku seguru esan izan. Bueno, baina buru eskuta beten genuen. Da jantze sartzen gitzizan, da gero handik hartu trena eta jungitzizan Solaresera. Santander aldera. Bai, da gero Solaresetik... Jaike barik. Bai, jaike barik. Eta amarekin zeirok. Amarekin. Eta beste lagunik ero ez amarena? Zure bakarrik. Da gero Solaresetik gora Konde Anna zerosatu txik, gorantza baserri, bueno, kanpesinu edana beizekin je, konbentu bat egon zanan, da antxe konbentuen, da Durangoko egon ziren Rosasena, Abelino eta horre Rosasena artekaileko, horre peantxe egon ziren geugaz. Gehiago egon bazien ez dakit, horrek gokoratzen az. Da gukan bilur bat, abioiek etortzen ziren, Burgos aldetik eta Santanderretik igotea bienien, bilur bat, eukizia kortan sartzen gitzen gana bartien, da barrik joskue. Hango pasiega barrik joskue. Baina baten, ezabien ziela Santanderreko kazak. Da Burgosko abioiek Santander bombardietan. Da bestiek urte utzien nien, bomba bota biezan aldea bien lekuen martxetako. Da ganau batzuk hila biezan. Da gero, gu baino lehena euskutatzen ziren, bilurraz. Da gu pasako imen ez abien pasau. Da gero handi, sartzen duzela eta martxoen bidule eta jungitzen Santanderrera. Da Santanderren be pasau ginen, Zerbera erostok ize barku zanan, da botatea bezan. Da gero sartu zin alemanak. Da porto zin ondo, Jandordutan joten gitzen eurokan da platera ere motu zuen makarroi eukiena jateko guri. Da gero handi barku zar bat, zarra, ez dakiten genu zen iruga bat egun bi Zorrozara etorteko barkoen bekizuzerako izango zen. Dana jentez beti eta pilotute. Da horre eruzkuen Campos Elíseo susto zala. Hola, teatru bat ero. Dan egon gitzezan, bitu zego zekarriko genuen. Nik ezak burleiteko bezan, baina Zorrozan bajatu gitzezan nien eguen pilo handi bat ogize. Horre biri-bilo, zatitzekin je, antxe euskitzen, ogizikue. Da gutan nabotak gitzezan ogize kartze, eukun genuen goziaz. Da gero torre gitzezan Durangora. Zelan, trenez edo lan? Bai.